Bueno, egunon guztioi eta ni eskerrak ematen hasi behar naiz noski. Ez bakarrik hori badirudi obligaziozkoa dela horrelakoetan, ez beraz kortesiaz bakarrik baizik eta bene-benetan eskerrak. 30 gehi 10 mintegiaren 10. urtea genuen iaz, bukaera, eta hor izan nintzen, eta hor esan duen bezala oso pozik nintzen, ze 10 lehenago ere, lehenengo ekitaldian, hemen bertan izan nintzelako, horre bakarrik esan nahi du edadean aurrera guatzela, ez du askoz gehiagorik esan nahi, baina, pozgarria da, rekorrido horretan egotea, eta pozgarria, ibilbide berri honetan, izkelan, enpresa, euskara, hizkuntza kudeaketa, lanbide heziketa, hori guztia uztarri berean jartzen dituen ekimen berri honen, lehenengo ekitaldian ere bertan egotea. Eta hori esatearekin, poz hori azaltzearekin batera agurtu, alkatea, noski, Elgoibarko alkatea, Ane Beitia, zuzendari berria, etxe honetan aspaldikoa, baina Imanol Iturria, agurtu baita ere eskerrak eman, Ricardo Lamadrid, baita ere lanekiko presidenteari, Kepa Altube kudeatzailea aipatu gabe ezin dut utzi, bada espada ere, berari ere, noski, agurra, Gipuzkoako Foru Aldundiari, Jose Ana Mundaren adiskideari, Mikelen tokia bete duenari, bikain asko bete duenari gainera, eta nola ez, hemen ez, behin da berriz aipatu diren, argazkilari, lanetan dabilen, Edurne Bilbao eta Mikel Urtangarin, ze baita ere edadean aurrerakoaz denok, eta honen hasiera-hasieratikan elkarren berri izan genuen hori. Eskerrik asko guztioi eta zuei nola ez, hemen egoteagatik, ezta. Ez dakit gaurko hemengo sarrera hitzalditxo hau egiteko, eta, zertaz hitz egin, eta buelta batzuk eman izkion buruari, besteak beste errespetua handia dio dalako, honelako ekitaldi batean parte hartzeari, ez dut uste betelanak egiteko gauzak direnik, baizik eta, benetan, zerbait berria behintzat, edo iaz esandako gauza bera ez errepikatzea, edo zen nire asmoa, buelta asko eman izkion, horretarako iaz hemen esanteko erabil nituen paperak hartu nituen, papera egiten ikusi nuen, izpide izan nuela hain zuzen ere, Eusko Jaurlaritzak 87tik ona, lan munduan euskeran erabilera sustatzeko egindako politikei alako errepaso bat emaniela, lanitzen 9 urteak, bikain ziurtagiria, lanean euskara erabiltzeko tresna informatikoak, glosarioak, hiztegiak eta gainerakoak, enpresak, hizkuntza aholkularitzako enpresak, enpresetako euskara planak, eta hitz egin nuela, gogoratzen naiz, enpresetako euskara planak zirela, eraginkortasuna hobetu beharraz, hemen Josanek nik uste dute ederki asko, eraginkortasunaren garrantzia azpimarratu duela birritan, eta bai, hizkuntza politiko sailburu horretan ere, legealdi honetan jarri genuen duela 4 urte diru laguntza deialdiak eta revisatu eta irizpideak eta aztertu genituenan batean da bestean hain zuzen ere eraginkortasuna genuen helburu, eraginkorrak zertarako euskaren erabilera sustatzeko. Hori da benetan interesatzen zaigun elementua eraginkorrak izateko, horretaz ere hitz egin nuen euskara lan munduan sustatzeko orain arteko urte hauetan guztietan hainbat eta hainbaten lanari esker egindako bide haundiaz, baina esan duen denbora berean horretaz pozik eta harro egoteko motiboa jende askok genuela, seguraski, baina bat jartzen duen esanez, hori, ez gaudela konforme, eraginkorrago izan beharra geneukala, eta asmatu beharra geneukala ekimen berriak eta bide berriak urratzen, eta sentidu horretan, hain zuzen hemen aipatu nituen, nola lanbide heziketan B eredua martxan jartzeko asmoa eta erabakia genuela Jaurlaritzatik, eta baita ere aipatu nuen gero gaur hemen zehatzago eta sakonago aztertuko duzuen Euslan programa, eraginkortasun horren bila, euskara lan hizkuntza gisa erabiltzeko. Orduan gaur zertaz hitz egin, horretaz guztiaz berriz hitz egitea, zertako, horretan sartzea, eta pentsatu nuen bi gauzatxo ekartzea batetik. Eta hemendik aurrera zer
dokumentuari aipamen bat egitea, eta bestetik inkesta soziolinguistikoari aipamen bat egitea, bertara egokitua. Eta hemendik aurrera zer, hemen zaudeten askok, denok ezpada askok, ondo dakizuenez, da datozen 20 urtetarako, 2016-2026 tarterako, hizkuntza politikarako, estrategiaren oinarriak finkatzen dituen dokumentu bat, datozen 20 urte horietarako lehentasunen marko bat definitzen duena, eta horren guztiaren oinarrian gainera halako proiekzio demolinguistiko bat, helburu demolinguistiko batzuk finkatzen dituena. Eta edukiaren egokitasunaz haratago balio bat du, nire ustez oso garrantzitsua, eta da, kontsensuzko dokumentu bat dela, jende askoren parte hartzea tarteko dela, egindako dokumentu bat dela, askotarikoen dokumentua dela, egingarria dela, eta aldi berean ambiziosoa, edo ambiziosoa, eta aldi berean egingarria. Alegina eskatzen duena, aurrera ateratzeko, baina iparrorratz bat markatzen duena. Eta, aipatu dut, lehentasunen marko bat definitzen dela. Fishmanek bere garaian kaleratu zuen eskema baten arabera, gerora Iñaki Martínez de Lunak landu zuen eskema baten arabera, eratu dugu lehentasunen marko hori, 3 dimentsiotako marko bat, dimentsio makrosoziala, strukturaren arlokoa gehiago izango litzatekena, mikrosoziala, solaskideen eta elkarren arteko harremanetako eremuari dagokiona eta norbanakoaren dimentsioa. Eta hain zuzen dimentsio mikrosozialean, lehentasunen marko horretan, bada gauza bat gorriz markatu dizuedan hori, zuzenean hemen aztergai eta izpide diren kontuetara datorrena. Alor sozioekonomiko eta lamunduari dagokionez, lehentasun marko horretan, 20 urtetarako lehentasun marko horretan, esaten da, lanbide heziketako euskaren erabileran arrunt hobetu behar da. Beste hainbat ataletan ere ordea, aurreratu behar da, adibidez, enpresetako hizkuntza plan eta prozesuetan, beti ere euskararen erabilera zerbitzuaren kalitatearekin lotuz. Hitz gutxitan, uste dut gauza ugari esaten direla, eta hori guztia, lehentasun horretan, lotuta dago, beste hainbat gauzeekin hor ikus dezakezuen bezala, puntu hori nahiko luzea da, baina gaur ez gera hemen horretan geratuko. Abia puntu bezala, hart dezagun. Hori horrela izanik, horri zeharo lotzen zaiona da, adibidez, zerean lanbide heziketan B eredua martxan jarri izana. Azken batean, gogoratzen naiz, hemen iaz honetaz aritu nintzenean, 2014-2015 ikasturteko datuak nola eman dituen, eta datuaien arabera, derrigorrezko bigarren hezkuntzan, A ereduan 10% zebilen, eta aldiz lanbide heziketan 73%. Zer nolako jauziak gertatzen zen. Edo B ereduan, derrigorrezko bigarren hezkuntzan 26% zebilen, eta lanbide heziketan B eredurik ez genuen, edo oso B eredu simboliko bat genuen, zenbait tokitan, zenbait irakasleren eta lanari esker, 2% inguruan, edo memorizari naiz hor zebilen kontu bat, gero hemen oantxe ikusiko duguna. Alegia, derrigorrezko bigarren hezkuntzan, euskara, ikasi hizkuntza gisa, neurri batean bederen, B ereduan erabiltzen zutenak, zuzenean A eredura jotzen zuten lanbide heziketara iritsitakoan, eta hor esi bat jarri beharra zegoen. Horrekin batera noski, eginkizun dago, bai B eredu hori martxan jarri dena hobetzea, eta eginkizun dago D eredua bera lanbide heziketan hobetzea, eta D ereduko eskaintza, hobetzen eta fintzen jarraitu beharra dago. Emandako pausoak garrantzitsuak dira, baina horrek ez gaitzala eraman lausotzera egiteke duguna eta hobetzeko dugunak lausotu behar ez digun bezala egindako guztiaren tamaina eta neurri handia. Esate baterako orain, 2016-2017 ikasturte honetan, hauek noski ez dira ikasturteko datu definitiboak ikusi beharko baita ikasturtean zehar zer nolako bilakaera gertatzen den, baina matrikulazioari dagokionez, 2016-2017 ikasturtean ikus dezakezuen ez hor, D ereduan 22,5 dago, eta B ereduan 13,3, 74,2 A ereduan. Hau da, 2016-2017ko lehen aldiz ez, lehen zikloan, zeren errepikatzen dutenak ere sartzen dira hor,
lehen zikloan matrikulatu direnen ereduen arteko banaketa da hori. Honek zer esan nahi du? Honek esan nahi du, iazko kurtsoarekin, atzerako jun gabe, iazkoarekin konparatzen baldin badugu, hor ikusiko duzue, iaz B ereduan, lehen aipatu dudan 2,5 kako txartean, simboliko hori zegoen bitartean, orain, 13,6, ja B eredua, eredu bezala, martxan jarri den momentutikan, ja irtera puntuan bertan, 2,5 hori, 13,6 bihurtu dela. Batetik hause bakarrik azaltzeko. Hemen ontaz asko hitz egin daiteke, ez dut denborarik horretarako. Bigarren kontua, zer da ekarri nahi izan dudana, gaur hona zuen gana. Ekarri nahi izan dudana izan da, hemen Josanek aipatu du, joan dena astean 6. inkesta soziolinguistikoa aurkeztu genuela. 6. inkesta soziolinguistikoa, hori da euskararen lurralde guztietan 4 parametroren arabera egiten den ikerlan bakarra. 4 parametroak esan nahi dut, hizkuntza gaitasuna, erabilera zenbait ere mutan, lehen hizkuntza, famili bidezko transmisioa, erraztasuna eta abar, eta euskara sustatzeko politiken inguruko horren gaineko herritarren jarrera. Momentu honetan, Euskadiko Autonomi Erkidegokoa bukatuta dago, hori da joan den eguna aurkeztu genuena, eta oso aste gutxi barru aurkeztuko da Nafarroakoa, eta geroago iparraldekoa eta orotara Euskal Herri osokoa. Hortik zer ekarri nahi izan dut? Hortik ekarri nahi izan dut lankideen artean egiten den euskararen erabilerari buruzko zatia. Lankideen artean, alegia, inkestatuak langile dira, lankideekin bere lanean ze hizkuntzatan hitz egiten duen. Hori da, erabilera neurtzerakoan, eremuetako bat lankideena da. Beste bat da etxeko erabilera, familikoa, beste bat da lagunartekoa, beste bat da udal zerbitzuetakoa, beste bat osasun zerbitzuetakoa, beste bat da entidade finanzieroetakoa, eta bar. Hemen ekarri nahi izan dut, uste dudalako, hemengo gaiari lotua dagoela, lankideen arteko harreman hizkuntzari dagokiona. Hor ikusiko duzu, hemen tipologia, lau horietan dago, euskaraz, erdaraz, baino gehiago hitz egiten dutenena, lankideen arteko harremana da hemen daukaguna, 16 urtetik gorakoena, euskaraz, erderaz beste, euskaraz, erderaz baino gutxiago, eta beti erdaraz jarduten dutenena. Hor ikus dezakezuenez, 25,3 da, euskaraz, erdaraz beste edo gehiago hitz egiten duena lankideen arteko harremanetan. 17,2 euskaraz erderaz baino gehiago, 8,1 euskaraz erderaz beste, bien baturak ematen du, 25,3ko erabilera trinkoa esan dezagun. Bada beste zati bat, 10,9 euskara erabiltzen duena, baina gaztelania baino proportzio txikiagoan, 10,9. Lankideekin euskara gehien Gipuzkoan erabiltzen da, grafiko horretan ikus dezakezuenez, lankideekin euskara ertara beste edo gehiago erabiltzen dutenak Gipuzkoan 40 dira, 28 zazpi gehi 11,3 horiek, 19,5 dira Bizkaian eta 11,6 dira Araban. Adinaren arabera begiratzen baldin badugu, zenbat eta konklusio hauxe da, zenbat eta gazteago izan, orduan eta handiagoa da lankideekin egiten den euskararen erabilera. Portzentaje hori handitu egiten da. Hau joera orokorra da, eta lankideekiko harremanetan eremu horretan, berresten den edo argi eta garbi konfirmatzen den joera bat da. Hemen ikus dezakezue, adintaldei dagokienez, inkesta soziolinguistikoan, adintalde gaztena 16-24 urtekoa da, eta adintalde zaharrena 75 urtetik gorakoena. Hau, ontarako prestatzeko, alde batera utzi ditut 16-24koak, talde horretan langile gutxi dagoelako, gehienak ikasleak direlako, beraz ez da, esanguratsua portzentajearen aldetik, eta 75etik gorakoetan ere
ia guztiak, edo denak, jubilatuta daude eta ez dute lankiderik. Horregatik da, hemen, 25, 34 urteko adintaldea, gazteena eta 50, 64koa zaharrena. Ikus dezakezuenez, zenbat eta gazteago, gehiago erabiltzen da euskara lankideekin. 25 urtean gertatu den bilakaerari begiratzen baldin badiogu, kontuan izan inkesta soziolinguistikoa lehenengo aldiz 1981an egin zela, aurtengoarekin beraz 25 urteko seria betetzen dugu, bada zerbait 25 urte ikusteko bilakaeraren joera nondik norakoa den, eta hor ikus dezakezuenez 10 puntu egin du gora lankideekin euskara beste edo gehiago, euskara beste ez, erdara beste edo gehiago euskara erabiltzen dutenen kopuruak. 10 puntu egin du gora. Emaitza hori azpimarragarria da, ze azkenean igoerak eta jetxierak relatiboak dira, zerekin konparatzen diren ikusi behar da. Emaitza hori esatut azpimarragarria da, ze denbora tarte berean 25 urte horietan, erabilerak oroar, ez eremu batean baizik eta oroar, erabilera trinkoak, erdara beste edo gehiago erabiltzen denak, izan duen hazkundea 5 puntukoa izan da. Eta hemen, eremu zehatz honetan, izan dena 10 puntukoa izan da. Azken 25 urte hauetan, lankideekin euskara erdera baino gutxiago erabiltzen dutenen hori grafikoan ez daukazue, ehunekoa ere hazi eginda. Lehengo tipologian ikusi duzue badala bat, euskara bai, baina gaztelania baino proportzio baxuagoan. Hori ere hazi eginda, ia 7 puntu, 5 urte hauetan. Beraz, lankideekin euskara neurri batean edo bestean erabiltzen dutenen portzentajeak 16,9 puntu egindu gora, erabilerak oroar gizartean, 8,3 egin duen denbora horretan 25 urte horietan. Lurraldeka ere gora egin du lurralde guztietan lankideekin euskara erdera beste edo gehiago erabiltzen dutenen ehunekoak, hor ikus dezakezuenez tendentzia nabarmena da, Araban 3,8 ziren duela 25 urte, orain 11,6 dira, Bizkaian 8,6 ziren, orain 21,5 dira, Gipuzkoan 11,4 ziren, orain 40 dira. Azken 25 urteotan, adinaren arabera ere gora egindu lankideen arteko euskararen erabilerak. Adinaren arabera ere. Hor ikus dezakezue, hemen ere gertatzen da noski, lehen esan duguna, zenbat eta gazteago eta erabilera handiagoa, baina nun gertatu da gehikuntzarik handiena ere, adin talde gaztenetan, 25, 34 urteko adin talde horretan, 13,1ko erabilera ematen zen, orain 31,4koa ematen da. Hor gertatu da, haunditzerik haundiena. Lankiden arteko erabilera, esango duzu, eta honek zenbaterainoko garrantzia ote du, dudarik gabe haundia du. Beste ikerketa batzutan, hemen badira, beste ikerketa hori ondo ezagutzen dutenak, Pablo, hemen ikusten dut, Arrue ikerketa aipatuko dut, Arrue ikerketak adibidez garbi azaltzen du, irakasleen artean zenbat eta gehiago hitz egin edo erabili euskara, ikasleen artean horrek isla duela eta eragina duela eta ikasleen artean ere gehiago erabiltzen dela. Uste izatekoa da eta pentsatzekoa da, lankiden artean euskararen erabilera altua baldin bada, gainontzeko langileen erabileran ere horrek eragina izan behar duela nahita ez. Horregatik da, uste dut, importantea. Beste zein erabilera eremurekin konparatu. Iruditzen zait, etxeko, familiako erabilera eremuarekin konparatzea, ez dut uste oso propioa litzatekenik, etxeko erabileran oso faktore espezifikoek beste arlo batzutan eragiten ez duten, edo oso gutxi eragiten duten, faktore batzuek eragiten dutelako lankiden artekoan gertatzen ez den bezala. Edo beste esparru batzutan, entitate finantzieroetako erabilera dela, edo zerbitzu publikoetako erabilera dela, gehiago da harremana bezeroaren eta herritarraren arteko harremanean ze erabilera gertatzen den. Hemen,
berdinkideen arteko harremanaz ari gera, lankideen artekoaz, eta horrekiko gertueneko eremua uste dut dela lagun artearena. Lagun artean lagunekin erabileran ze gertatzen den ere aztertzen baita inkesta soziolinguistikoan. Horrekatik konparazio horretarako jarri dut hemen, lagunekin erabiltzen denean zer gertatu den 25 urte hauetan, 16,1koa zen lagunekin erabilera 21,4koa da, eta lankideekin 15,4koa zen, eta 2016an 25,3koa da. Konklusioa biztan da, lankideen arteko euskaren erabileran, gauzak ez doaz bera, gauzak ez daude bere horretan, ez daude motelduta, ez daude geldi, baizik eta bizkortu egin dira, areagotu egin dira, beraz, hobekuntzarako egin behar dugun hori guztia egiteko eta eraginkortasunez egiteko, daukagun abia puntua edo daukagun humusa, daukagun oinarria, uste dut aukera pauso benetakoak emateko aukera ematen digun oinarri bat dela, eta hori benetan ondo aprobetxatzen asmatu beharko genukela, eta hori da, gu guztion obligazioa, bakoitzak dagokion esparruan eta dagokion neurrian, dagokiona eginez, eta hori guztia norabide berean jarriz, hobetzen eta hobetzen jarraitzea. Pozik egoteko motibo asko ematen dizkigu inkesta soziolinguistikoak, eta etorkizunerako arduraz eta erantzukizunez jokatzeko ere erronka berri eta erronka handiak biztarazten dizkigu inkesta soziolinguistiko horrek berak. Horrekatik aurkezpen orokorra egin nuenean bere momentuan esan nuen pozik eta harro egoteko motibo asko, eta pozik eta harro egoten jakin behar dugu, baina ez gelditzeko, ez atzera begiratzeko, baizik eta indarra hartzeko, autokonplazentziari gabe, indarra hartzeko eginkizun dugun bide hori guztia eraginkortasunez hitz hori erabiliz egiteko. Hauxe da, pentsatua nuena, zuei azaltzeko. Eskerrik asko.